ongi etorri Ideien Ganbela YouTubeko kanal berri honetara. Lehenbiziko atala dugu gaurkoa, eneko maioz nauzue, politika gintzan, udalgintzan, eta momentu honetan herrigintzan eta kooperatibigintzan horrexan lanean ari naiz, eta hortik sortu da pixka bat Ideien Ganbela elkarrizketen programa hau egiteko ideia, eta gaur gure lehenengo konbidatua, Iker Karrera gurekin, gitorri Iker. Eskerrik asko. Amezketarra, korrikalaria, eskualdekoentzako Tolomendiko gerentea, esango genuke, referentzi bezala, besteak baino gertuko, segurazki guretzako. Nola definituko zenuke Iker Karrera? Gutzako hoxe da, baina nola definituko zenuke zure burue? Ez dakit nire gure hola definitzen hastea. Bai, esan duzu, korrikalaria, nire gure korrikalari bezala ez nuke definituko. Korrikaitea gustatzen zait, zirkunstantzia batzuk medio eta momentu jakin baten korrika mundu horri ibili nitzen, eta horregatik ezaguna izan nitzen eta batzuk korrikalari bezala, ez da nire burue korrikalari bezala menuke bintzate definituko. Landa garapenen nahi naiz lanen. Landa garapeneko teknikari bezala nire burue ez nuke definituko. Hortan nahi naiz lanen, urtetako esperientzi bat dauket, asmatutako gauzekin eta hanka sartutako mordo batek emateitean esperientzie dauket, baino hola esateko hau naiz edo beste naiz. Ez? Gauz bakoitzetik ikastea gustatzen zaion pertsona bat bezala definituko nuke nire burue. Egoerak eta momentuak eta biziak jartzen naun momentu bakoitzetik ikastea gustatzen zaion pertsona bat. Ez da oso ondo asmatu orduan, oso diferentea, arkezena, gustatzen zait. Hortaz aparte, horrexan gauden nenean, da komentatzen genuen hasieran, zenbat egutzen ditu leku honetan bertan, haitu behar komentatzen, eta, hietako bat da ere, orain dela 2 urte, horrexa saria jasotzen nuen, lehenbiziko aldiz, horrexako herriak, eskertu nahi zion, bere herri proiektuan laguntzeagatik, sari bat sortu genuen, eta, batzu izan ziren lehenbiziko sariduna, eta urten izango dugu bigarren edizioa. Bizkatze suposatu zuen zuretzako horrek, edo? Nik uste, momentuan bertanea, uste dala nire hitzak ala izan ziela, eta uste ala tokatzen dala berriz esatea ez. Sarioi ni jaso nun, niregan gorpuztu zan nolabait esateko sarioi, baina ez nun konsideratu eta ez dut konsideratzen sarioi niretzako bakarrik zanik, ez da gutxi goike. Horrexako proiektuakin, urtetako harremana dauke izan du Tolomendik, horrexako kooperatiba sortu zen hasieraietatik eta etorrita, momentu hartan aurreneko urteetan ni ez neon, Tolomendi bai, ni ez neon, eta aurreneko urteaik uste oso garrantzitsuk izan ziela ondorengo ibilbide guztirako. Eta gero, azkeneko urte hauetan, beste hainbat proiektutan eta hainbat ekimenetan egon geha, aparte hartu dugu eta aldeun neurrin gure ekarpena eta gure laguntza ematen saiatu geha Tolomendi bezala. Nei tokatu zait ardura batzukin eta gauz batzutan horre egotea, baino esan nuna, ez dut konsideratzen sarioi niretzako zanik, eta gaina ala dirazen nun eta ala dau. Saria Tolomendin dau, Tolomendiko bulegoetan dau, eta neon behar du. Ez da nerea, eta nik nire etxera eramateko sari bat, Tolomendiko bulegoetan, Tolomendiko egoitzan, egon behar duen sari bat da. Bai, aitortu behar da, handa hola, eta da,
ilusio egiten dula, ez, han ikusteak, eta, bueno, azkenen denbora, ja, 2 urte badira hori intzanetik, eta, bueno, esan ilusio egiten du bertan ikusteak, eta batez ere, bueno, zuk egin dezuna talpen guzti horrekin oraindik gehiago. Bueno, pixka bat, landa garapenean ingurun, ez? Zure burua landa garapenean lan egiten duen idetzat hartu duzu, pixka bat azaldu iguzu zer dan zuretzako landa garapena, nola ulertzen duzu landa garapena? Oso zabala izan liteke, horren erantzuna. Ez dakit, motxen erantzutea oso zaila izan liteke, edo agian ez hainbeste haino. Landa eremu bezala ezagutzen ditugu eremu batzuk, beraien ezaugarri fisikoengatik, aktibitate ekonomikoen ezaugarriengatik, beste hainbat baldintzangatik ezaugarri jakin batzu dituzte, aktibitate ekonomiko batzuk dira nagusi, eta aktibitate ekonomiko nagusi horiek gainea dira benetan landa eremu horri zentzu bat edo ematen diena. Naiz eta azkeneko urteetan eremu horietan garapena egondan, garapen mota bat egondan, eta horri buruz hitz egin dezakegu asko, emandan garapen eredua eren ingurun, baina, bueno, espazio bat, baliabide batzu dituna, baliabide horiek gaitasun batzuk ematen dizkie, espazioetan jendea dau, pertsona dau, eta landa eremua pertsonik gabe ez dut irudikatzen, landa eremua pertsonik gabe eremu natural edo basa eremu bat izan liteke, ez landa eremua, nire iritzirako. Pertsona bere aktibitate ekonomiko batzukin, eremu horrek berez dituen ezaugarrien araberako aktibitate ekonomiko posible batzukin, neurri baten giza presentzia bai, baina giza presentzia esango nuke hiriekin edo alderatuta beste densitate maila batzuk, beste ezaugarri batzuk, beste kopuru batzuk eta dauden eremu batzuk dira. Baina uste dut definizio ofizialetan eta sartzen hasi naizela. Eta nik ikusten dut landa eremua espazio bat bizitzeko, pertsonak bizitzeko espazio bat, aktibitate ekonomiko nagusi batzukin, naiz eta diversifikatu litezken eta posibilidadeak gizakia garatzen di joan einen, o gizakia gauzak garatzen nahi da einen, posibilidadeak irikitzen dira eta posibilidade berri sortzen dira, baina beti oinarri bat eta oinarria lehenengo sektorearen inguruan egon liteke, lehenengo sektorea lur horrek dituen baliabide nagusiak gestionatzen dituen eta etekin bat ateratzen dien sektorea izanik ardatz nagusia bera izango litzeke, eta nire iritziz behintzat, eta uste ez dela ahaztu behar. Eta horrekin, pertsonak bizi dien espazio fisiko bat, aktibitate ekonomikoak egiten dituztena, eta beraien ametsakin, beraien eguneroko gora berakin, arazoekin, eta soluzioak momentuan behar dituztenei, ez? Ez dakit, ingurune bizi batzuk bezala irudikatzen ditut landa eremuak Gipuzkoako kontestuan. Oso diferentea, bai. Gipuzkoako kontestuan. Gipuzkoako kontestuan ere, esan daiteke ere, ez daudela isolatuak nola daitez, dena lotuta dagoela nola daitez. Bai, horretik Gipuzkoako kontestuan, ze Gipuzkoan landa eremua modu batea ulertu dezakegu, eta Nafarroako mendialdea juten baldin bagea beste modu batea ulertu eta landa eremuak beste ezaugarri batzu ditu, Zamorara juten bagea edo Teruelera edo Soriara juten bagea beste batzu edukiko ditu. Gipuzkoako kontestuan hain naiz ni beti hitzeien hau ezagutzen dut eta nik uste ni bintzat hor kokatzen naiz, ez? Eremu bizi batzuk, pertsonak, aktibitate ekonomiko batzuk egiten dituzten eremu bizi batzuk. Landa garapenetik dago, eta askotan planteamenduak, ez? Plangintzak, horrelako lehen aipatu zu, ildo ofizialak nondik dijoazen eta nola ikaritzen dian. Askotan faltan botatzen da plan orokor bat, ikuspegi orokor bat, herri ikuspegi bat, baina gero askotan falta zaigu
mailarik xumeena nola esateko, ez? Herri mailakoa, eta herri proiektuak edo izan dianak, ez? Igual askotan falta zaigu pixkat hori beste guztia osatuago izateko. A ber, nire oinarriak, esango nuke, ikasten ju naizen gauzak eta karrera bat ikasiagatik eta hori denak, esango nuke nire deitu balitzeke jakintzaren oinarriak lurren daudela eta baserria edo lurraren inguruko aktibitatei lotuta eta nire denbora guzti nire referentziak hor daude. Eta lurra ekosistema komplejo bat da. Daukazu beheran daudenak eta ekosistema hortan beheran dauden izakiak, nahi badin bazu landare, animali, dena delakoak, handixeagoak, oso handiak, daukazu ekosistema horren goikaldetiken argia, haizea, beste aldagai batzuk, hiru dimentsiotako ekosistema bat bezala irudikatzen dut, baso bat hartuko bagenuke, erresa da ulertzen. Uste dut gizartea antzeko zerbait dala. Hiru dimentsiotako nolabait olako ekosistema bat, eta daude herri txikiak, izan daitekeena nolabait kapilaridaderik txikien hortan beheran, lurraldean txertatuena dauden herri txikik eta herritarrak. Erdi mailan egon litezke beste batzuk, eta gero goran dago, administrazio nagusie, politika nagusiak egiten dituztenak, eta olako gauzak, ez? Eta nik uste, ezinbesten bien arten, egon behar dula olako komunikazio bat, eta behetik datorrenak denak ez du balio, nik baserria mitzatu ikasi nun, behetik datorren guztiak ez du balio, osinare ateratzen delako, sasiare ateratzen delako, edo ardi kaskarrak egoten dielako hartalden, denak behetik gora datorren guztiak ez du balio, baina behetik gora datorrenak zainak lurren ditu eta lurren txertatuta datorren zerbait da. Behetik gora, goitik berako zea bat egon behar dula iruditzen zaitez, komunikazio bat, eta uste dut askotan okerra egiten dela, ez? Politikak goitik diseinatzen dira beti gorakoi kontutan hartu gabe. Eta beste batzutan berriz betiken gorako ire, inungo koherentziari gabe edo estrategia nagusiekin edo loturari gabe dator. Eta zentzu hortan iruditzen zaite beharrezkoa dela beheran daunak bere kontestuan, bere ingurunean, bere baliabideekin eta berak zer izan behar duen, ze gaitasun dauzken, ze posibilitate ditun, hausnarketa bat eitea, planteamentu bat eitea, etorkizunera behidarako. Orduan, garrantzizkoa, oso garrantzizkoa iruditzen zait, nire lan esparruan, herrietara etorrita eta herri txikienetara etorrita, bakoitzak bere etorkizunerako plangintza minimo bat, hausnarketa minimo batetik abituta etorkizunerako gutxineko iparrorraz batzuk markatuta edukitzea. Hoi ez palin badukazu, goikoen jartzen dituten musikaren dantzan ibiltzea tokatuko zaizu. Eta beti igual ez da zure beharretara egokituko den musika izango. Baina betiken gorako planteamentu horrek, plangintza horieke, neurri baten txertatuta behar dutela goitiken behera etorri litezken estrategia edo dena delako hiek, ez? Eta, azkenen, zenbait eta gehiago bat egiten duten betiken gorako horrek eta goitik beherakoak, orduan da indar gehiokin beti gorako hasiko da, eta orduan da zentzu gehiago hartuko dute goitiken behera diseinatzen dien plangintza, estrategia, politika eta nahi dien estrategia edo hitz potoloak erabili, ez? Eta ez palima dela, haustura bat dau. Haustura bat dago, politika eta herritarren artean, politika eta garapenaren artean, haustura bat dago. Biak direla garrantzizkoak iruditzen zait. Egon behar duela goitiken ikuspegi oso bat eta planifikazio estrategikoa nahi balima ditu, baina horrek ezin dula ahaztu betiken gorako
eta oso lotuta egon behar dula betigen gora datozen plangintza edo hausnarketa hoiekin. Ze erresa eta ze zaila, eta? Eta, batez igual, gure Tolosaldeko errealitatean, 28 herri, 28 errealitate oso ezberdin, baina aldi berean badago eskualde ikuspegi bat, izate bat, sentimendu bat, lotura bat, naturaltasunez onartzen duna nola itxeteko zerbitzu nagusiak hirigune handietan gehien bat Tolosan zentratuak, baina neurri baten baita ere Bilagunan, Aizkondora begira edo inkluso Ibarran, eta aldi berean aukera ematen die ere landa eremu zabal horri, nolabait beste gauza batzuk egiteko, eta inkluso hiriguneari berari ere lotura hori, Orduan zaila, baina aldi berean badauzkagu aukerak, lan txukun bat egiteko, azpitik esaten genuen horretan, noski goikoa beti kontuan hartuta, Nik uste Tolosaldeak baditula garapenerako denak eduki ditzazkete gehiago gutxi, baina Tolosaldeak baditula garapenerako aukerak. Beste gauza da, aprobetxatzen asmatuko deun, gai izango gean, baina aukerak baditula. Garapeneko, eta lehen zerbait aipatzen hasi naiz, baina garapen eredu propio bat izan baliteke, hola esatea, igual gehiegi eman dezake, baina garapen eredu propio baten propiorik izan baliteke, baina mintzat helburu jarri beharko genukela gure garapen eredu propio bat bilatzea edo sustatzea. Eta horrekin zer esan nahi dut. Uste urte askotan, historikoki uste ala gertatu izan dudala, ez? Hiria izan da faroa, hiria izan da argie, hiria izan da aurrerapena, hiria izan da modernitatea, hiria izan da dena delakoa, ez? Eta hirian atzetik jundia landa eremuen garapenak dena delakoa, ez? Eta hiriak markatzen zuen ritmoa eta hiriaren atzetik. Uste horrek landa eremuaren garapeneko eredu horrek ez duela zentzurik. Hiria beti aurretik jungo da, beti, kolapso egoera baten sartzen arte, eta hori gertatu da historian. Hiria beti aurretik jungo da, eta hiriaren jarraipenera soilik mugatutako garapen eredu batek ez dio segurona landa eremua deitu liteken horren benetako beharrei erantzungo, beti atzetik. Eta inoiz iritsi ez, edo inoiz harrapatu ez. Beti atzetik, beti neharrez. Garapen eredu propio baten pentsatu behar dula iruditzen zait, pentsatu behar duela landa eremuek. Eta garapen eredu hori ezin dala izan hiriaren kopia bat, hiriaren garapenaren kopia bat. Baizik eta uste dut gizartean eta osotasun baten pentsatu behar dela, hiria landa eremua deitzen da noi, askotan sustatu deu, konstienteki o inkonstienteki dikotomia hoi, bereizketa hoi, bi mundu ez, uste dut bik elkarren beharra dutela eta elkar laguntzen diela, zetu lertzen bereizketa bat, bakoitza bere ezaugarriak edukiko ditu eta definitzeko erabili ditzakegu, baina hori gure buruan kontuak diela, iruditzen zait. Nolabait gizartean, egunerokotasunean, gizarteak bizi da, hiria landa eremua Tolosaldean kasun ikusten den zerbait da. Inungo modu natural baten jendea iruditzen zait bizi dela, Orexatiken Tolosara jaisten da, polikiroldegira jungo da, hau beste, astebukaran onera datoz bazkaltzea, mendi buelta bat ematea, bakoitzak dauzke bere baliabideak, bakoitzak dauzke bere aukerak, eta modu natural baten, uste, nahikon modu natural baten jendeak bizi dula egoera hoi. Gero, sartzen gea diskursoetan, sartzen gea hau hiria da, hau landa eremua da, honen ezaugarriak definitzen hasten gea, honena definitzen hasten gea, ez dakiz zer. Jendea bizi da modu natural baten, bizi ditu, eta Tolosaldean iruditzen zait bintzat modu natural baten bizi deula realidade hoi. Aukera bat iruditzen zait, aprobetxatu dezagun, garapen oso bat egiteko, bakoitzak dituen baliabideak alda neurrin besteakin osagarri izanik, bai
Tolosa hiri bezala garapen bat izan dezan, baina garapen bat 21. mendeko garapen bat izan dezan, eta Orexak izan dezan garapen bat, baina ez Tolosaren garapen eredu bera. Osagarria izan litekena, eta bik eskualdeari, nolabait, eskualdearen garapena elkar laguntze hortan hobeagoa edo indartsuagoa egin dezaten, ez? Usteet guk badaukagula aukera hoi, eta hortan saiatu beharko ginekela elkarren arteko aukera hoik eta elkar laguntzen dien elementu horiek identifikatu eta indartsu egiten gaituzten elementu horietan saiatuz, ez? Usteet, igual beste eskualde batzutan, realidadeak igual nahasiagok daude, batzutan realidade nahasi hortan gurean, zorionez edo zoritxarrez, baino ez daukagu, hola botakoet, ez? Bi herrien arteko pelea de gallos, daukagu. Honeako den o txarreako den. Jerarkia garbi daude. Garbi daude. Eta, bakoitzak berera. Eta elkar, jerarkia garbi daude, baina jerarkia horiek guztiz osagarriak diela, iruditzen zait. Ez da jerarkia bat zapaltzailea edo, ez osagarriak diela, ni bintzat hala iruditzen zait, baina batez ere osagarritasun hori sustatu beharko genukela eta ikuspegi horrekin lanin beharko genukela. Ondorengo urtetako garapen ereduak osagarritasun hori bilatzea eta osagarritasun hori indartzea. Batek eskaini dezala besteak izango ez duna edo eduki ez dezaken hori eta alderantziz. Ni uste naturalki, eskualde meitzat naturalki rol batzuk naturalak dauzkagula. Andaluziak ulertzen du Orexak ez ditula Tolosak dauzkan zerbitzuak eduki, baina Tolosak ere badaki, berak ez daukala 20.000 lagunen zerbitzu maila bat, baizik eta 50.000 personen zerbitzu maila bat, ez? Eta nolabait denontzako da mesede, nolabait esateko, era horrek lanak banatzen ditu, ez? Gauza batzuk diak eskaini ditazke asko hobeto, zalantzarik gabe, baina beste batzuk ere herri txikik eskaini ditazkete, ez? Zer esanik ez, elikadura edo energia, gaur egun, denon ahotan dauden gaiak, ez? Eta nik uste Tolosaldeak badaukala potentzia doi, ez? Orduan, nola baita asmatu beharko genukela horri zuku dateatzen, ez? Lankideekin eta inoiz olako gauzetaz eta hitzeiten den orain, ez? Mugarriak hor daude, realidade bat dira. Herrien arteko mugak eta hor daude, realidade dira, realidade historikoa da, eta bai, baina mugarriak ez ditzagon egunero pixa eginez, mugarriak markatzen ez gaitezen ibili ondoko herriaren gantiken bereizteko, eta bereiztasunak azpimarratzeko. Ez mugarriak hor daude, gure realidade historiko eta dena delakoen adierazgarri dira, baina mugarriak elkartzeko erabili ditzagun eta ez auzoko ondoko herrian gantiken bereizteko. Elkar topatzeko espazioak izan dituzela muga hitza da, mugak bere barruen kontradizio dakarki ez, baino mugarri izan beharren, zubiarri deitu behar dieun edo zer deitu behar dieun ez, baino bereizteko zituzela izan. Bai, uste, azkenean orokorra da, ez dugu landa garapenean zentratzen ari gera, bankia da, azkenen badaudela milaka adibide, zerbitzu asko, garbi daudenak eskualde mailan, kasu honetan eta osaldean, eman behar dian. Ez dagoena eztabaidarik, eztabaida gehiago da, berritasuna izan ditzake, hori nola egin, nola antolatu, nola, adibide batzuk badauzkagu, baina igual, pixkat hori pentsatu behar dugu aurrera begira, nola finkatu, edo nola ikuspegi estrategiko hortan, nola landa garapena ez alde batetik goteko, garapen ekonomikoa beste alde batetik, eta hildo bakoitzak, hildo guztiak bateratzeko, eta ikuspegi orokor bat edukitzeko. Ezinbestekoa izango dugu. Hola ez palin badeu egiten, planteatzen duen garapen eredua dena delakoa dela ez da iraunkorra izango. Ez da izango. Garapena izango da, garapen tituloa jarriko dieu. Eta garapeneko eskemetan eta liburuetan eta egongo da, baina denboran irauteko gaitasunik ez palin badu, eta nolabait ez palin badeu modu hortara egiten, ez da garapena benetago garapena izango, ez? Orduan, egiten deuna denboran irauteko gaitasuna
izan beharko luke. Eta benetan garapenak, hiru zutabe hor aipatzen dira, ez? Ekonomia, ingurugiroa, gizartea, hor daude. Momentu bakoitzean batzutan gertatzen da, igual ekonomiari garrantzi gehiago eman behar diozu, beste momentu baten beste zerbaiti garrantzi gehiago eman behar diozu, baino oreka hoi iraunkorra izaten nahi bali modu garapen eredu hoi. Eta uste dut azkeneko urte hauetan gero ez da dimensio gehiago hartzen nahi duela gizartearen eredua, gizartearen hanka horrek, eta batez garapen ekonomikoak gizartearen beharrei erantzuteko garapen ekonomiko bat izatearekin, helburu horrekin, eta ez garapen eredu bat, monakon jate bat edukitzeko, balio dezaiguna, ez? Garapen eredu bat, baina gizartearen beharrei erantzuteko balio duen garapen eredu ekonomiko bat beharko genukela. Nik uste gure eskualden badauzkegu aukerak egiteko, baliabideak badauzkegu, landa eremua deitzen duen lurraldean pentsatu beharko genukela, dauzkegun baliabide horiek nola baliatzen diteun gizartearen, gure lurraldeko gizartearen beharrei erantzuteko baliabide horiek, ustiatu hitz zatarra izan liteke, baina bintzat balion jartzen asmatzea. Zotan zaila egitea, perspektiba luzen hartzea, eta zotan herrietan bakarrik, udaletan asko kostatzen da, epe luzeko perspektibak egitea. Politika gintza ere urteko ziklotan banatzen dalako, eta askotan zaila dalako ere, inkluso herri txikitan bereziki, pertsonen jarraipenak, eta gauz asko haudelako tartea. Eta igual, eskualdean, handik zailtasun gehiago dauka horrek. Handik peluzeko ikuspegi horrek oraindik zailagoa da, baina aldi beren beharrezkoagoa ere bai, gure bezalako eskualde batean, nun lehen esaten, bakoitza bakarrik ezin dugu inora jun, eta nik uste konturatzea ere, eta behintzat, ariketa bat egitea denun artean esateko, beste erremedioik ez daukegu, eta denak batea jun behar du, hasiera ona litzakela. Bai, eta gu gauden lekutik, usteet nire lanan parte, eta nire esaten dut, eta lankideen eta lanan parte badela, eta landa garapen elkartearen eta parte badala, egunerokoei erantzuteaz aparte, pixka bat urrutira xego behidatzeare. Badala gure lanaren parte, pixka bat begibista altxa eta urrutirago behidatu, urrutirago bai horizonte temporal eta horizonte fisikoan nahi bali mazu, baina pixka bat urrutirago behidatu. Eta egunerokoa erantzun beharko zaio, eta eguneroko beharrei erantzuteko egin beharko die gauzak, baina bistare pixka bat altxatzea tokatzen zaigula iruditzen zait. Eta hortik laguntzea, elikatzea, alda neurrin, hemendiken epe ertain batetara garatu beharko diteun proiektuak, etorriko zaizkigun beharrei erantzuteko ze erantzunak eman behar dizkieun, gauza asko inventatuta daude. Askotan esaten deun zerbait da, ez? Kanpoa jouten geha, nik suertez mundu bastante ibiltzeko aukera eukiet, eta hainbat lekutara jun, eta hauek baino 20 urte aurreago joaz. Gauz batzutan behintzat. Beste gauz batzutan igual 20 urte atzerago daude, ez? Gauz batzutan, gauz horiek agian gure egoera hortara igual iritsiko gea, ez? Baina, behintzat eredu batzuk eukitzea hortiken zehar, edo honek ala intzun, ereduekinek kontuz. Askotan egiten duen okerra da, ez, jun eta ze proiektu ona, nik hau nire herrira eman behar dut. Zure herrin daude proiektu ura han posible egiten zuen kontestu eta ekosistema gainentzeko guzti ura badau zure herrin. Ez palima daude, proiektu hori eramango ezu eta ez
du aurrea egingo, Ez du egingo, ze proiektua bere hortan, eta askotan proiektuak egiten ditu, proiektua hartzen dugu, eta aislatu egiten ditu proiektu kontestu baten dau, eta inguruneko baldintza batzuk egin du posible proiektu hori momentu hortan, leku hartan ateratzea. Uste, askotan kanpora jun, begi altxa, baina kontuz, gero honea etorri eta honea egokitzeko gaitasuna eduki behar dugu, Baina, hori da ariketa, gure lana hor dago, gaitasun hori edukitzea. Baina, kopiatzea ere, nik uste, askotan hankasartze egin izan du ditugula, proiektu bat hartu eta hemen kopiatzen saiatu, baina inguruneko baldintza guztik espali mazeu duden, batzutan kosta egiten da, alkate bati, edo udal ordezkari bati, edo elkarte bati, proiektu batekin, asmo batekin datorren garaien, esatea baldintza hauek ez ditu betetzen, nolabait proiektua ez dela posible momentu hortan, edo ez dela... Originalki izan bezala. Bai, eta beste hainbat gauz igual lehen etxi behar ditula, eta agian proiektu hori etzazu kartutxoa oain. Beste zerbait egintzazu, beste baldintza batzuk jarri itzezu, eta agian horiek dauzkezun agian proiektua, agian bere kaxa aterako da. Baina, batzutan kosta egiten zaigu, gure lanene kosta egiten zaigu norbaiti ez esatea. Baina, uste lanan parte ere badala, batzutan, ez balimada ez esatea. Ze bestela ez litzake profesionala izango, haitu nahi duzuna esatea. Oso interesantea. Nik uste, garrantzitsua dela, eta bizkat nahiko nuke azaltzea, ze garrantzitsua lehenestea, nolabait plangintza bat egitea, baina plangintzak arriskua dauka, eta gauzak egin jartzea eta gero kajoi baten gehatzea. Eta bizkat horrekin lotuta, nolabait ez garrantzitsuean gauzak lehenestea eta garbi edukitzea, lehentasunak zein dian eta zergatik. Eta, Tolomendiri momentu honetan tokatzen zaio olako hausnarketa estrategiko bat, baina olako point-postuak gustatzen zaizkigu, ofizialki eskualde planak edo izango liratekenak, eta pixka bat, bai badaukagu asmoa, nolabait, pixkat, hausnarketa estrategiko minimo hori egiteko, eta pixkat eskualdearen behar horiek lehenesteko, behintzat garbi eukitzeko, neurtu alizateko, azkenean neurtzen ez ban zerbait ezin duzulako inoiz lortu, azkenean ez dakizulako ondoz doazen edo gaizki zoazen bidean ere, eta nik uste badagoela hortik ere zera hori ez, ordu, aztaldu ikutu pixkat burun zer daukagu, pixka bat ere jakiteko urrungo hilabeteetan ze prozesu jarretuko egun horren inguruan. Bai, hau dator, 2022 erkidego mailako landa-garapeneko lege berri bat daukagu, eta landa-garapeneko lege berri horrek hainbat gauz esaten ditu, landa-garapena zer dan, zer helburu ditun, eta hainbat gauz, baina bere baitan baita ere jasotzen ditu landa-garapena egiteko hainbat tresna estrategiko edo izango liakenak, eskualdeko landa-garapen programak horietako bat dira. Tresna orokor batzuk aurre ikusten dira, lurraldeko garapen planako deitu litzezkenak, eskualdetako landa-garapen programak deitu litzezkenak, jasotzen du baita ere legeak herri mailako garapen planak egitea, eta gu eskualde mailan gaude eta eskualdeko landa-garapen programa berri bat egin beharren gaude. Legeak hala dio, baina ez legeak hala diolako bakarrik. Uste behar deula, aurreko plana agortuta ez dakit, neurri handi baten, oraindik esango nuke, aurreko planen jasota dauden hainbat helburu estrategiko, helburu sektorial gaurkotasun bete-betea daukeala. Baino eskatzen digula egoerak, realitateak, garaiak eskatzen diguela garai hauetara egokitutako plangintza zehatz bat egitea, landa-garapenari, guri landa-garapen elkarteari, gure lanean lagungarri izango zaigun planifikazio
tresna ahalik eta zehatzena izatea, eta tresna horren ingurun eskualdeko eragile ahalik eta gehien nolabait bere senti dezaten, bere egin dezaten, eta alda neurrin konpromiso minimo batzuk jendeak hartu ditzan. Nahi genuke. Zer egingo dan? Oain udaberrin gaude, baina bai, udara aurretiken edo gure asmoa da jendeari nolabait ondorengo ariketak udazkenen eta tokatuko zaizkigu plangintza zehatza egiteko lehen ariketa bat egitea tokatuko zaigu eta konkrezioetan sartu beharko gea, urrungo urtetarako lehentasunak zein izango dien, lerro nagusiak zein izango dien eta horietan sartzea tokatuko zaigu udazkenen, baina guri gustatuko litzaiguke oain aurretik jendeari eman. Jendeari eman gero berari eskatzea goazen garaien, aurretik terrenoa albalima da prestatu, ongarritu, gero zerbait gehiago eman dezan. Eta hau zergatik esaten dut. Plangintzak eta olako gauzak kasu askotan nire zalantza da ez ote dian gelditzen bakoitzak ezagutzen deun hortara eta azkenen egin deu plangintza bat urrungo 6, 7, ez da izan bat urtetarako plangintza bat, baino nik ezagutzen detena ja pasada. Eta nolabait iragana proiektatzen ai gehala etorkizuneko plangintzetan. Orduan, iragana bakarrik proiektatu dan etorkizuneko plangintza hori hilda jaio da, zaharkitua da. Orduan, jendeari pixkat begibista edo jendearen, ez dakit nola esan ez, jendeari zerbait eman behar zaio, zerbait estimulatu behar da, jendearen kapitala, hitz horiek ez zaizki bate gustatzen ez, baina jendeari eman behar zaiola, jendeari begibistak iriki behar zaizkiola, jendeari hausnarketa aukera berri batzuk, posibilitate berri batzuk edo badaudela edo zerbait eman behar zaio, hausnarketa bat, digestio bat egin dezala, eta gero hortik ondorengo ariketan jartzen den garaien agian ordun eman dezake zerbait desberdina edo zerbait gehiago. Hoi gustatuko litzaiguke, ez da egin izan plangintza berri bat iraganaren proiekzio bat besteik gabe. Orduan, hortarako, gure asmoa da, hitzaldi edo ez dakit hitzaldire deitu, baina pixkat jendeari begik irikitzen edo eredu berri batzukin eta hortiken zehar dauden beste esperientzi batzukin eta pixkat inspiratzen lagundu dezaieken saio batzuk egiteko asmoa daukagu, gustatuko litzaiguke egitea, jendeari ematen hasi, gero jendeak bere digestioa egingo du eta udazkenen jendeari eskatzen hasteko. Gustatu zait, ze badirudi programa honen esplikazio bat ematen nahi zehala, nik pixka buruari bueltak ematen nahi intzanean, zeizen jarri programa honi, pixka tematikak landu, pixka landa garapenari kabida bat eman behar zitzaiola, eta pixka bat zegoela aukera, eta nik uste nahi gabe, baina egitantzekoak erabili nitunik nire buruarekin, eta hoxe ez da, nolait, guke ideien ganbela edo jarri diogu, nolabait ez da, ganbela horretan gure lana izango da ideiak jartzea, nolabait. Gero bakoitzak hausnartuko ditu, eta ikusiko dugu gero hortik zerrateatzen den, eta pixkat hortik lehentasunak eta barrez. Lehentasunei begira, nahi gustatzen zaizutik galdera bat itea ulertzeko, ez, benetan askotan ez dugu lehenetsi behar dugu, eta hori zer da, ez. Ni beti egiten da galdera berdina, eta askotan nahi kidea zutuko ez da. Ni beti izatet, eta nik herrina askotan erabili dugu, loteria tokatuko balitzaigu, zer egingo genuke. Eta askotan, zaila da, mendik 10-15 urteko perspektiba baten jartzea, oso urruti dagoelako. Baina imaginatu dezagun, por lo que sea, loteria tokatu zaigulako, aukera daukagula 15 urtetan pentsatu dugun hori, biak egiteko.
hori da lehenestea. Lehenengo egin genuken gauza hori, hori da, gauzarik importanteena. Gero bigarrena, gero hirugarrena. Nik uste garrantzitsua dela askotan plangintza, hitz potoloien atzen askotan galdu egiten gehalako ez, eta bai, plan estrategikoa, hemendik 20 urtera nola ikusten duzuk, Tolosaldeak edo, ez dakit, ez, eta, bueno, pixkat ulertzeko, ez, nola baite... Bai, eta zentzu hortan, entzuna diazu, eta beste ere mateke agian bai, baino, eta igual aurreratzen nahi naiz, baino zentzu hortan egin beharra daukeun eskualdeko landa garapen programa berri hortan, lehen esan dut ez, aurrekoak gauz batzuk gaurkotasun guztia daukatela iruditzen zait. Eta aurrekoaren gainen saiakera bat egingo da, pixkat gauza beste modu bat egitea, jendeakin eta ongo da, baino hola, aparteko baliebiderik ez bagenu eukiko saiakera bat egiteko jendeakin eta aparteko lan berezi bat egiteko, besterik gabe aurreko programari entresaka bat egin eta jasota dauzken 10 helburu estrategikoietatiken 2 edo 3 jaisteko ariketa bat egiteakin nahikoa genuke. Nahikoa genuke, ze denborak erakutsi digu dena ez dela posible, dena egiteko baliabide ekonomiko, tekniko ez dauzkagu, ez guk Tolomendi bezala, ez udaletxeek ez dauzkagu. Orduan askotan egiten dugu dena jaso, dena da garrantzitsua, bai, dena garrantzitsua da, baina bai, dena da garrantzitsua, baina lehentasunezkoak zein dira. Lehentasun gehienekoak zein dira. Nolabait, zure denbora, zure baliabide apurrak edo ugariak zertan jarri behar dituzu, zertan jarri zenitzazke ez. Eta uste, saiatuko gea, nolabait, programa berri bat egiten, pixka bat etorkizuneko programa bat izan dedin, baino bestela, gabe, entresaka bat egitea izango zen. Entresaka bat egitea izango zen aurretik daukagunari, 10 helburu nagusietatiken murrizketa lan bat, entresaka bat egitea. Eta hoi, lehen esan dut, nire referentzietara jongo naiz, hoi basoan egiten da. Landatu duzu, lehen, aurreneko landaketan egin duzu, denbora badijoa, azitzen nahi die, eta batzuk ikusten duzu elkarri enbarazo egiten hasi diela, eta entresaka bat egin beharra daukezula, hortiken zerbait probetxugarria atera nahi balin badezu. Eta momentu honetan, nik uste, neurri baten hori egin beharra tokatzen zaigula, ez? Baliabide nahi dituen guztik ez dauzkeulako, lurrak ez dulako denetarako ematen, ez daukagu dirurik denetarako, eta lehen este ariketa bat egin beharra daukagula. Lehen este ariketa bat, baina ariketa hoi, jendeakin, eragileekin egin behar dela, lehen este ariketa hoi ez dela zuketan egiteko ariketa bat, egin dezakegu. Egin dezakegu, eta edukietan, agian ez dinake okerre ongo, edo bai, zakit. Baina ez dula balio horrek. Jendearen... Lehen aipatuzu ez da iraunkorra, nik uste dut kontzeptua ez da iraunkorra. Akaso oso ondo litzateke, baina ingurukoak ez baute ikusten, ez baute bere sentitzen, ez du iraungo. Ez du balioko, gero jendearekin lanak itxeko, dinamikak edo prozesuak aktibatzeko, ez du balioko. Ze gero jun beharko gea, nola esateko, ni dauket la verdad rebelada, eta gero predikatzen jun behar naiz, predikatzen hasi beharra daukat. Eta gaur predikatzaileak... Aragiek pasatzen. Bueno, pixkat, Tolosaldeko repaso sakon eta, nizet, helburu politia hauekin. Bai, komentatu nahi nituzkere bai, pixkat herrialde mailan, Gipuzkoa mailan tokatzen zaigulako. Pixkat bate bai, pare bat ekimen, nizet aipatzeko modukoak ez. Bat, pixkat egoera ere zein da, sektoreko egoera, azkenengo hilabeteetako mobilizazioak, eta bar, nabarmena da, eta nahi askotan etortzen zait, euskerarekin askotan lotzen dugun konparazio bat, askotan aitu izan dugu zer nahi dugu mediku hon bat edo mediku euskaldun bat, askotan entzun dugu konparazio hori. Eta batzutan, ez ote daukagun ere konparazio bera
nolai lehen sektorearekin, ez askotan ez ote dian gure baserritarrak bihurtu, edo sektoreko langileak administrari gehiago bihurtu nekazari, abeltzain, dana dalakoa baino, ez? Eta pixkat hortik, mobilizazioen zera nagusia, ez? Eta horri lotuta, landaolatik, kasu honetan federaziotik, laguntza batzuk bai ematen dira sektorerekiko, makinaria zerbitzuak eta horrelakoak zehatzeko, laguntzeko, eta bizkatzen dan horren egoera, horrek ere, ekonomikoki ere zailtasun batzuk egon dirala, eta nolait egokitu behar izan diala landalako aurrekontuak horretarako, mantentzeko, iruditzen zitzaiko, nolabait laguntza sektoreari zuzeneko laguntza bat ematea, azkenengoa zala, azkenengoa zala hori kentzea, nolabait ez, eta esfortzu berezi bat egin dela horretarako, eta pixkat horren inguruko hausnarketa, edo badalako gai bat, ez, nik uste ere garrantzia eman behar zaion, ez, batzutan badirudi lengua mantentzeak ez daukala inungo esfortzurik, eta nik uste hori dela, ez, zailtasunak daudenean ere, esfortzu hori egitea hori mantentzeko. Bai, kasu honetan tokatu zaigun ariketa bat eta erabaki bat hartu beharra, ez, baliabide, landaolaren bidez, diputazioekin daukagun hitzarmen batetan oinarrituz, diru batzuk bideratzen dira lehenengo sektorera, batzuk zuzenean, da beste batzuk zeharkako proiektuen bidez, eta, diru baliabideak mugatuak izanik, lehen este ariketa bat egitea tokatu zaigu. Eta lehen este ariketa hortan, landaolak lehen etxituna izan da, bintzat, zuzenen sektorera dirjoazen diru laguntza horiek, kasual makineri zerbitzuena, lehen estea. Zerbitzu horien demanda gehitzen dijoa, eta zerbitzu horien demandari erantzuteko, agian ez, baliabide gehiago beharko diake, eta horre hausnarketa bat badaukagu, eta diputazioakin helerazi genion, eta uste erantzutea tokatuko da, modu batea bestea erantzun beharko zaio, gaur dauzkogun baliabidekin ez gea erantzuten nahi zerbitzu horien eta inguruan daun demandari. Eta zerbitzu horiek ezinbestekoak dira. Gure lehenengo sektoreak dauzken dimentsioak, dauken ekonomia eta kontutan hartuz, ezinbestekoak dira sektoreak, makineri zerbitzuak esate duten bezala, beste hainbat zerbitzu, sektorearen inguruan dauden, hainbat elkarte sektorial eta ematen nahi dian beste hainbat zerbitzu, ezinbestekoak ditu, sektoreak funtzionatuko badu, gauzak egingo balima ditu, ez? Ezin dutelako ustialekuek ehuneko autonomoak izan gauz guztitan, ezin dute. Txikiak dira, denetara ezin dira iritsi, errentagarritasun arazo larri bat daukagu, eta ezinbestekoak dira sektoreak bere inguruan zerbitzuak eta ahalik eta zerbitzuik onenak edukitzea. Eta uste dut hor baliabideak jartzen dira, baina ez diela nahikoa, ez? Eta kasu honetan makineria zerbitzuena landaola bidez eta ematen zen diru laguntza horrek ez ditu asetzen, dauden beharrak ez ditu asetzen, baina murrizketa edo estualdi ekonomiko garai honetan, erabaki duna izan da lehen estea zuzeneko laguntzak. Horren ondorioa, beste hainbat ekimen, beste hainbat proiektu, zeharka lehenengo sektoreari edo herri dinamikei eta herri dinamiketara edo zijoazen beste zenbait gauz, momentuz alde batera utzi beharra tokatu zaigu, baina garbi edukita lehentasunak momentu hontan eta kontestu hontan zein dian, ez? Eta honek askotarako eman dezake, luze hitzeteko eman dezake, baina zenbait zerbitzuak, sektoreak beharrezkoa dituen zenbait zerbitzu mantentzeko ahalegina beharrezkoa zala, eta horretik egin da erabaki hori. Bukatzen hasteko, pixkate epeak zehatzen, Gipuzkoara begira ere. Hor, proiektu
garrantzitsu bat lantzen ari da momentu honetan, trebatu izenekoa, trebatze guneak, bueno, gure artean askotan hitz egin duguna, azken aldian erabat horrekin gabiltzana, baina igual, nahi baino gutxiago ezagutzen dana, naiz eta arazoetaz hitz egiten badugu, edo sektorean errelebo falta hitz egiten badugu, edo incluso gazteak sektorean hasteko eta probatzeko beharraz hitz egiten badugu, jende guztiak ulertzen du, orduan, pixkat azaldu dituzu trebatze guneak pixkat nondik datozen, eta pixkat ze asmo da hone Gipuzkoan egitea, pixkat elgarteak pixkat ulertzeko. Bai. Bueno, trebatze guneak Gipuzkoan, hortigen beste lurraldetan zerbait badaude, baina Gipuzkoan gure ahalegina izan da, askotan aipatzen dut modu grafiko baten errezu ulertzeko garapenari eta lehenengo sektorearen garapenari buruz aigean garaien, nik bintzat, taula garbi izango iparrorratza iparraldera daukat orientatuta, eta kasu honetan iparraldetik ikasi deu, iparraldeen trebatu elkarte bat daukate, eta trebatze guneen sustapenen eta kudeaketan ari dira. Trebatze guneak dira, pertsonak, lehenengo sektorean hasi nahi duten pertsonak, formazio teoriko bat izan arren, formazio praktikoari dagokionez, esperientziari dagokionez, gaitasun praktikoetan, oraindik nahikoa ez dutela sentitzen duten pertsonak, ustialeku baten titulartza hartzeko gai sentitzen ez dielako, eta pertsona horientzako trebatze aldiak, testatze aldiak, entrenatze aldiak deitu litezken espazioak prestatzea da, eta espazio fisiko horiek prestatzeaz gain pertsona horiei ematea 2 urtetako ibilbide formatibo bat, babes bat, aholkularitza teknikoekin, formazio egoki bat, bakoitzak aurrera eraman nahiko luken asmo, idea, proiektu hori 2 urtetan probatu dezan, testatu dezan, entrenatu dezan, eta hortarako espazioak dira. Hortarako espazioak izan litezkenak finkoak, hortarako bakarrik dienak, edo izan litezkenak aldi baterakoak. Eta aldi baterakoak esaten den garaien errezu ulertzeko izan liteke baserri bat, nun bere titularra adindua edo ez, aktibitate ustera dijoana edo utzi duena, eta temporalki baserri hoi bihurtzen dan trebatze gune. Eta pertsona horrek, trebatzen daun pertsona horrek gaitasunak hartu, gai sentitzen balima da eta baserriaren jabearekin akordio batetara iristen balima da, baserrian bertan instalazio bat eman, baserrian bertan aktibitatearekin jarraipena, baserri horri jarraipena emateko modua izango luken. Orduan iruditzen zaigu hemen daukagun erreleboaren arazoari erantzuteko tresna baliagarri eta interesantea izan litekeela. Batez, familian barruko erreleboa ez delako ematen, edo oso kasu gutxitan ematen delako, eta familiak ez du bermatzen, eta familia egiturek ez dute bermatzen gaur egunen lehenengo sektorearen erreleboa. Pentsatu beharra daude, familitik kanpoko jendea, baserri horietan, famili, giro, ingurune horietan sartu dedin. Kontutan hartuta oso gai delikatu bat eta zaigeala, oso gai zaila dela, eta zentzu hortan, trebatze aldi horiek eta inork bere etorkizuna eta bere baliabideak hipotekatu gabe, proba aldi bat egiteko balioko luke, bai baserritarrari, bai gazte horri, gazte edo hasi nahi duen horri. Eta iruditzen zaigu, tresna interesgarri izan litekeela, tresna egoki bat izan litekeela, lehenengo sektoreak bizi duen errelebo falta horri erantzuteko. Oain, hoi esan da, eta proiektu honek, ekimen honek, tresna bezala baliagarri izan liteke, tresna bezala, baliagarri
izango dala, baina ezin dugu ahaztu sektoreak daukan errentagarritasun falta arazo horri espalien zaio nolabait erantzuten, gainentze guztiak partxeak izango dira. Orduan, lehentasun nagusia errentagarritasuna bermatzean egon beharko lukela iruditzen zait, eta hoi trebatu gainditzen dion haratago di joan zerbait da, ez? Trebatu tresna bat izan liteke, aportazio bat da, lagundu dezakena, errestu dezakena, errelebo hoi, etxean barrune posible ezan errelebo hoi, erresteko, ahalbidetzeko, edo pertsona bat, oraindiken behar bezala prestatuta ez daula sentitzen duen pertsona horri, lehenengo sektoreko sarrera hoi ez izateko hain traumatikoa, hain gogorra, kasu batzutan gertatzen ari dana. Orduan, ekarpena hoi da, baina kontutan hartuz, gure badakigu, nun gauden, eta errentagarritasunaren arazo horri erantzun beharko zaio. Harri gaipatu ez oso zaila dela, hasieratik planteatu ez oso zaila dela, eta akaso nolabait proiektu honetan elkarlanean dauden eragile, erakunde guzti horien batura horrek igual esplikatzen du ondo, ez? Bizkat igual azaldu zazu zuten parte eta bizkat bakoitzaren funtzioa zein dan, ze horrek laguntzen du bizkat ikusten ere benetan zailtasun hori, zailtasun hori eta erpin oso ezberdina dauzkala, ni zer danea ju naiz, baina honen atzetik lanketa handi bat egon da, hainbat eragile daude parte hartzen, landa garapen elkarteak gaude, baina landa garapen elkarteak gaude diputazioa dao, jaularitza dao, ASI dao, nekazaritzako gestioetxeak daude, sektoreko elkarteak daude, sindikatuak daude, udalak badaude, orduan eragile asko nekazal eskola, aztu zait, nekazal eskolare ekimenean dao, orduan eragile asko dia, eta hor, lanketa bat egitea tokatu zaigu, josten, ez? Trebatu ekimen hoi, ez talako posible, sektorearen ingurun aurretik zeuden zerbitzu, baliabide eta horiek denakin nolabait txertatu behar dulako, uztartu behar dulako, enkajatu behar du ekimen berri honek, eta hau ez da pegote bat edo ez da asmakizun bat, baizik eta aurretiken dauden formaziorako, aurretiken dauden tresna horiek eta instalazioerako gaztenek horiekin ondo lotuta jutea eskatzen zuen tresna honek, eta horre onda ahalegine ez, esan detena, sektoreko elkartekin, eragilekin, gestioetxekin, azikin, eta hor administrazio nagusiak, ez, diputazioa, jaularitza, laguntzaile bezala, proiektua baliabideak beharko ditulako, ez, eta bakoitzak bere kompetentzien baitan, jaularitzak eta diputazioak bere kompetentzien baitan eta bere baliabideekin, lagunduko dute proiektua aurrera jun dadin. Baina, eragile asko daude eta hala izan behar du. Hala izan behar du, eta denei dagokigu, olako erronka bati behar bezala erantzutea bestela ezinezkoa da. O denak daude, o bestela ja... Bai. Oso ondo, eskerrik asko Iker. Zuri. Uste ganbela eharki beteta utzi deula, proiektuz, ideiaz, eta bakoitzari dagokio hori hausnartzea, eta lehen esan duguna, ariketa garrantzitsuena dela berera ekartzea, eta benetan gero berean, bere eremutik sortzen jarraitzeko eta gauza berriak egiteko. Orduan, eskerrik asko hemen egoteagatik, eta denokin konpartitzeagatik momentu hau. Eskerrik asko, guk dakigun apurrontatik zerbait balin badakigu norbaiti hausnarketarako edo zerbait klik bat egiteko pertsona bakar bati bakarrik izan balin badare edo izan balitzek ere, baliagarritza jotzen dut,
eta, bueno, mintzate, eta bestela mintzat, momentu atsegin bat pasa balien dute, oso ondo. Eskerrik asko. Oso ondo. Eskerrik asko zuei ere, lehen saio honetan hemen gurekin egoteagatik, eta bueno, hurrengoan gehiago eta hobeto, orain ondo hausnartu eta urrun arte.